12.000 sinaduratik gora helarazi dizkiote asteburuan Hendaiako auzapezari, Abenida Zubia berriz irekitzea eskatzeko. Honek prefetari bidaliko dizkiola agindu du. Naiz eta aste honetan bertan Macronen gobernuak itxita mantenduko duela jakinarazi duen, gutxienez apirilera arte. Izpegi, Aldude eta Larrañeko lepoarekin batera. Arratsaldeon eta ongi etorri iparraldearen orenera. Eta gaur Baionara begirare jarriko gara, bertan egin baitituzte Euskal Herria burujabe egunak. Kontzertu, mintzaldi eta ekintza artean, trantsizio sozial eta ekologikoan aurrera egiteko beharra aipatu dute. Has gaitezen! Euskal Herria burujabe ekimena arrakastatsua izan da asteburuntan Baionan. Milaka lagun Euskal Herri jasangarriagoa eratzeko xedez gogoetatzen, klima larrialdiari aurre egiteko erronken eta alternatiben erakustoki bilakatu da Lapurdiko hiriburua bi egunez. Baduela 10 urte lanzatu ginituela alternatiba mugimendu hori eta hor pixkat beste fasera pastu girela eta erakustea nahi ginuen Euskal Herria arri dela jadanik hor aterabideak hor direla gure lujaldean eta hori erakutsi nahi ginuen. Beste etapara pastuz nola gure geroaren buru jabe izaiten algiren. Bizi mugimendu ekologistak defendatu duenez, desoreka klimatikoa areagotzea, parekidetasuneza eta merkatu globalekiko menpekotasuna autopolitikoen emaitzak dira eta ondorioz beharrezkotzat jo du alternatibak sortzen jarraitzea. Besteak beste, laborantza eredu alternatiboak idorteari aurre egiteko, Europaren rola, kooperatiben eginkizuna eta bar luze bat. Espazio diferent handana bat, eta hemen ekonomia espazioan gira, eta hortan beraz ikusten dira aterabide anitz, nola kontsumo resilientea eta kontsumo gutitua, badira ere kolektibo berri batzu, enpresagintzan laguntzeko, beste molde batzuetan, kooperatiba, eta bai, hainbat iniziatiba hor karrikaguzi hortan eta konferentziak ere. Jendetza izan da hitzaldi eta eztabaidetan, tokiko eta nazioarteko aurpegi ezagunekin. Herriska tematikoa ere bai, bazkari herrikoia, kontzertuak, erakusmaiak eta animazioak. Eta amaieran, lurralde jasangarri, burujabe eta solidario baten aldeko manifestua. Gaitasun kolektibo dugu egotzi gauzak mugiarazteko. Ekintza palankak proposatu erantzukizun eta ekintza maila kolektiboago batera pasatzeko. Ideia da beste oska bat emaitea mugimendu klimatiko eta sozialari Euskal Herrian. Tolosako 69 autobidearen proiektuaren aurkako oihuak ere presente ekitaldian. Eta Jurgi Ekizaren bihar kantuarekin eman zitzaion amaiera topaketari. Klimaren urgentziari erantzuteko eredu egokia eraiki dezakegula sinetsita, hurbiletik gure lurraldearen baitatik hasita Euskal Herria burujabe lelopean. Hendaia eta Irun arteko oinezkoen zubia irekitzea eskatzeko 12.000 sinadura baino gehiago bildu eta auzapezari eman dizkiote. 30 hendaiarrek sortu zuten kolektibo bat, da horren izenean, kolektibo horrek egin du lan guztia. Hemen esan da bezala, 12.654 sinadura bildu ditugu. Eta gaur alkateak eramango ditu prefetaren gana. Prefetak eramango du barne ministeritzara, ze nazioarteko zubiak barne ministeritzaren menpean daude. Eta hori da, orain arte egin dugun etapa. Jean-Pierre Garbizu Piper, 80 urteko hendaiarrak eman dizkie sinaduren liburuskak. Eta orain prefetari emango dizkie Ezenarro auzapezak. Laster beteko dira 3 urte Frantziak hainbat muga ixteko erabakia hartu zuenetik terrorismoaren aurkako neurrien kari eta aste hontan prorroga 2024ko apirilera arte gutxienez luzatzeko asmoa jakinarazi du. Abenida Zubiaz gain, Izpegi, Aldude eta Larraineko pasabideak daude oraindik ofizialki itxita. Gero beldur gara, dator urtean Joku Olimpikoa dira Frantzian. Beraz, beldur gara horregatik ere itxiko dutela. Herritarrek ez ezik tokiko agintariek ere hainbatetan eskatu dute pasabide hauek irekitzea eta hainbat kanpaina ere egin izan dira. Azkena sinadura bilketa hau. Eta bertan eskatu dute berriro egoera ulertezin honekin amaitzeko. La vérité, c'est que les 3 villes sœurs de la Bidasoa
paye le prix de l'échec des négociations diplomatiques. Hain justu duela 2 aste, Europar Batasuneko Justizia Auzitegiak Frantziari gogorarazi zion migranteak kontrolatu eta txikitzeko praktikak ilegalak direla, eta pertsonak atxiki eta beste herrialde batera itzularaztea legez kanpokoa dela. Eta hildo honetan, Insight Out erakusketa inauguratu dute Hendaian, mezuak kartelan bilakatzeko mundu mailan egiten den ekimena zehazki 152 herrialdetan 527.000 erretratu inguru daude horrelako erakusketetan, azkenak bidasoa eskualdekoenak. Hau Insight Out edo plataforma baten bidez, erakusketa bat egongo da bai hemen Hendaian, Irunen ere bai eta Hondarribin ere bai. Plataformak horrela laguntzen du gure antzeko eskaerak egiten dituzten kolektiboari eta hori beraiek jarriko dute beraien sarean eta mundu guztian zehar jarraituko da ikusten borroka hau. 75 portreta Zubionen ondare historiko, memorial eta belaunaldi ezberdinen artekoa ikusarazteko. Mugaren bi aldeetan, bakean, elkartasunen eta eskubideen errespetuan bizi izan diren herritarren sinbolo. Zortzi pastoral idatzi ditu Jakes Lafit angeluarrak eta horietenak liburu batean bildu ditu eta Maiatz argitaletxearekin kaleratu. Saiatu daia da pastoral hauek taularatzen eta oraindik lortu ez duen arren ez du itxaropena galtzen. Ez dut esperantza galtzen, beste batek nire pastorala holtzaratzeko asmoa izango duela. 6 pastoral, suietekin egin ditu Pierres Lafit, Kepa Mendizorrotzakoa, Buenaventura Durruti, Dolores Ibarruri, Poako Katxalin Erregina, Gisela Limi Bokatua eta Jesus Galindet. Eta suietaren baitan Euskal Herri osoan antzesteko aproposak direla dio Donostian, Amurrion, Iruñean, Uztaritzen eta Zuberoan besteak beste. Bakoitzak badu leku bat emateko, normalki suietaren zorlekua izaten alda, edo suieta ezagunena den tokia. Adibidez, Katarin Forkoa, naizta Mendimarzangoa izan, bera Iruñean badu lekua. Eta beste pastorala, pertsonaiari gabekoa, Araba eta Euskara du zazpigarrenak protagonista bien arteko lotura historikoak frogatzeko. Eta bestalde askatasunaren erroak izeneko liburu ere argitaratu du Maiatzek. Simon Weil filosofoari buruzkoa da. Egan ezake dela akzio justuaren filosofoa eta lanaren filosofoa ere. De Gaullen ekipak galdegin zion oinarri filosofiko bat egiteko gerlaren osterako. Eta Maloruski gero eta errefusatua izan zen. Zenta itxura guzien araberan gainditu zuen eman zizkioten markoa. Ez zuen bakarrikan egin lan akademiko bat eta nahi zuten bezala. Eta bazen kritika zorrotz bat, Frantziaren historia ofizialaren kritika zorrotz bat. Proposamenak ere emaiten zituzten, ene idurike proposamen biziki ederrak. Baina horiek ere bai gutxi baizik segituak izan ziren. Eta gaur ere bai, gaur bertan ikusten da kritika horiek eta proposamen horiek balio luketela. Albert Camusek berreskuratutako lan hori euskaratu du orain Beñat Castorenek. Udalekuk 40. urte hurrenaren besta ospatu zuen atzo itsasun. Aisia euskaraz aurrei eskaintza xede eskolatik kanpo euskaraz bizi eta josta daitezen. Musika inguruak, ikuskizunak eta bar itsasuko bestan. Irudi hauekin amaituko dugu gaurko saioa ikusentzuleok, bihar arte. Gora